Aurrera. Mametxa gaude inauta, Paula Arratsaldeon tangito horri. Arratsaldeon. Greziari begirasi behar dugu ala beharrez gaur, izan ere, hauteskunde kanpainaren azken egunetan Europak malgutu zuen apur bat bere mezua, hauteskundeak izan da gero ikusi ditugu, bai Tsipras eta baita Greziako finantza ministroa Europan zehar, eta baita Europar ordezkariak Grezian ere, baina gaur Europako Banko Zentralak, ez dakit, nolabaiteko ultimatuma handuen, edo olakotzat hartu daiteken, esan dio Greziari bete egin behar dituela, dauzkan zorrak eta bete behar dituela hartutako konpromezuak. Bai, pasadan astean jardun genuen honi buruz eta aipatu genuen baitere negoziazioak gogorrak izango ziala eta bakoitzak berera joko zula ze negoziazio honetara ez zian nahi iristen Grezia ahul bat eta Europar Batasun indartsu bat eta Alemania indartsu bat. Astean zehar baitera ikusi dugu nola apurka postura batzuk ere modulatu egin dira, ikusi dugu Frantzia, Italia baita ere ez duzen euki ezakelako Greziaren zor hori malgutzen berea ere atzetikan datorrelako, estatu batuak beraiek ere, baina Alemaniak eta Europar Batasunak oso jarrera gogorra hartu dute egia da. Bai, Alemaniak ez esan dio erabat eta Europako Banku Zentralak, ez dakit, hau bete edo ez dakit bazoaz dan, edo eurogunetik kanpora geratzen dan, edo zer dan. Hau bete edo zer? Neri oso gogorra egiten zait pentsatzea eurogunetik kanpora geratuko diala. Berriz ere iruditzen zaizu beldurraren mezu hori egon leikela? Nik negoziazio testu inguru horretan jarriko nuke. Eta gainera, badakigu baita ere, Greziak badauzkala aliatuak, bai Europan bertan, baita ere Asian, eta Errusia ere hor dago, ezta? Hori aipatu izan dugu, horrek eman dio indarra, horrek eman dio auspoa baita ere Greziaren jarrera, negoziaziorako jarrera gogor horri, Alemaniaren jarreren aurren edo kontraste egiten duna. Karo, kontuan izan behar dugu, Greziak baztertu egin dula, baita Alemaniak ez esan duen bezala, Greziak baztertu egin dula erreskatea, zorra negoziatzea eskatzen dula, eta berak kontatzen zula, edo Greziak kontatzen zula, nolabait, bere zorra emitituaz, bere bonoen bidez, finantziatu ahal izango zula, edo bere buruaren jabe izango zela ekonomikoki erreskate beharrik gabe. Finantziatu ahal izango zula, edo ordaindu ahal izango zela bere funtzionarioi, makinari administratibo guztia, eta bere programa sozialak ere aurrera eraman ahal izango zitula. Horrek indartu egiten zuen Greziako gobernua, eta atzoko berria hortikan etorri zen, Europako bankuak esan zunean ez guk ez dugu hori onartzen garantia bezala, orduan, zuen bankuak topatu ezatela bereien bidea, zuek bideo hartzen bazo, zuen bankuak topatu beharko dute bereien bidea horretarako. Edozein kasutan Europar Batasunak konturatuta behar du ezarri zaizkion neurriekin Greziak ez duela pikinik ere aurrera egin? Bai, are gehiago, zorpetu egin dela. Hori da. Bere garaian egin zen kita hori eta gero, zorra berriz ere igotzen joan da. Orduan, ez dauka, eta gainera zenbatekoa dan ikusita, euneko Eta horren aurrean Europak zer dio, ez zaio ajola, edo ajola zaio, edo ze parametrotan ulertu behar da Europaren jarrera hori? Hor, lehenago eraipatu dugu, gaizki pentsatzen hasita, Alemaniaren posturak eduki dezake izateko arrazoi bat, Alemaniari ez datorkiolako bat ere gaizki apurtzea batasun monetarioa. Eta bera geratzea erdigunean oraindik indartsuago, izan ere, asko hobeto geratzen dalako, gu ez gera izan apurtu egunak, baizik eta Greziak bere jarrera intransigentearekin apurtu egin du. Eta gainera hori ere nolabait justifikatu egin behar du gero baita ere bere herritarren artean, aipatu izan dugu, 2010aren buelta horretan, Greziaren zordunak, bankuak eta entitate pribatuak ziren, baina egin zan, kita horren ondorioetako bat izan zen, baita ere estatuak eta banku zentrala bera bihurtu ziala hartzeko dunak, Greziaren hartzeko dunak. Zor pribatu edo hartzeko duen pribatuek, arriskuan ikustutenean beraien egoera eta hori kobratuko zutela, argi zegoen ez zutela kobratuko eguneko izugarria dalako, eguneko 1,75 hori izugarria dalako, barne produktu gordinarekiko izugarria dalako eta zutela sekula ordainduko orduan, estaduek, Europako beste estaduek hartzen dute zor hori. Eta hor esatea, zuena denona dan diru hori, kendu egingo dugu, murriztu egingo dugu hori esatea herritarrei, Alemaniako herritarrei oso gogorra da. Orduan, hobeto datorkio Alemaniari
zama hori edo Greziaren esku uztea. Beste kontu bat egun hauetan aipatu dana, edo beste ahots bat entzun dana, eta The Wall Street Journalek uste dut kalderatu zuela izan zen, Espainiak, Espainiari interesatzen zitzaiola Grezia erortzen ustea, Siriza eta Podemosen arteko parekaketan, eta, beste kontu bada parekatu daitezken, ez da, baina, esan dezagun nola, grosso modo parekaketa horretan, Espainiak duen egoeran, bandeak eredu bezala Grezia hartzezan, eta ikusezan ura erori egindala, beraz, Podemos hautatzeak arrisku bat izan dezakela, eta Rajoyari ote zen hori bultzatzen. Bai, hor ikusten dira interes orokorrak eta partido interesak nola kontra jartzen dira. Badirudi, Espainiari komeni zaiola Greziak etekina ateratzea, bere zor egoera horretatik negoziatzea berakada bat zorrean, Partido Popularrari ez zaio komeni. Ze atzetikan atzo fisen inkestatan ere ikusi zen, atzetikan gero eta gertuago daukala Podemos, eta boterekota galdu izakela Madrideko gobernua, gaina Podemosen helburu uste Madrid dela, eta nahiko garbi esaten dut. Espainiako gobernua, bai. Bai, orduan, espilu hori, Podemosen ispilu dan Siriza horrek frakaso eukitzea, porrota eukitzea Grezian, eta erreskate berri baten erortzeak, kalte egingo dio Podemoseri, zalantzarik gabe, eta hori da bilatzen ari. Edozein kasutan beste aipatzen den mezu bat izaten da, Greziaren zorra, Europar guztion artean ordaintzen dela, eta orduan, beraiek ere ordaindu egin behar dutela, zertan ordaindu behar dute dugun guk haien zorra. Ez dakit oso mezu elkartasunezkoa den, baina hori zabalduta dago, esaten da, eta errepikatzen da. Eta, arrazoi puntu bat egon liaik izan ere, behiratzen nahi gera oraingo Greziari, baina ustelkeria eta, ez dakit politika industrialari ez begiratzea, eta beste zenbait gauza ere izan dira Grezian. Bai, baina zor hori transformatu zen lehen esan bezala. Zor hori transformatu zen publikoa gobernuen erabakiz. Lehen pribatua zana. Hau da, zor hori ordaintzea, edo ez ordaintzearen arriskua entitate pribatu batzuena zen, eta entitate pribatuiek erorrez zen, hartu zituzten estaduek eta banku zentralak, eta bihurtu zuten denon zorra. Hori ez da Greziaren errua, baizik eta hori erabakizuten gobernuen errua izango da, izatekotan, ez? Beste zerbait Greziari buruz, izan ere Europar Batasunak Europako herrialde gehienen ekonomia hazi egingo dela esan du, Espainiari ere begiratu dio, eta Frantziari ere begiratu dio noski, Espainiari dagokionez esan du hazi egingo dela, hala ere enplegua oso motel haziko dela, eta hau guztia begiratuta atentzioa eman dit gaur Adegik egin duen agerraldiak Gipuzkoako datuak aipatuz, ez esan du ekonomia 2,3 igoko dela, 5.000 edo 6.000 lanpostu sortuko direla. Zuhurtasunez esan behar zutela hori guztia munduko egoera geopolitikoak baldintzatu zitzakelakoa hainbat kontu, baina beraien esanetan konfiantza krisia hasi zeneko mailan edo dagoela. Bai, datu hauek hartu behar diran bezala, zuk esan dezun bezala, ez? Baina, printzipioz badirudi datua negatiboa ez da positiboa dela, ez? Zergatikan gertatu da hau? Egia da aurreikuspenak igo egin dirala, hazi egin dirala, bai Gipuzkoan eta bai estaduan uneko 2,3ko hazkundea aurreikusten da 2015-erako. Horrek enpleguarengan daukan eragina apala da, uneko 20 Gipuzkoako aurreikuspenik ez dago, baina estaduaren kasuan aurten uneko 23 bueltan edo 22, esango dizut, uneko 22,5 edo bukatuko dala edo pentsatzen dute. Baina aurreikuspen hauek dira, Europar Batasunen aurreikuspenak, Gipuzkoakoak Adegik egindakoak dira, baina Espainiakoak dira Europar Batasunak egindako aurreikuspenak, eta Europar Batasuna ez da munduko trebeena emaitzak asmatzen. Kinielak egingo balitu, ez dut uste emaitza oso honik aterako lituzkenik. Edo nola ere egia da, faktore batzuk lagundu egin dutela horretan petrolearen merkatzea, baina petrolearen merkatzea oso gauza ez egonkorra da, ze orain jetxe egindan bezala, igo egin daiteke bere alaba frackingaren industria guzti horrek kale egiten baldin badu. Eskaintza gutxitu egingo da, prezio igo egingo da. Igotzearekin batera, eskaria jetxi egingo da, eta prezio berez jetxi. Ibiliko da gora bera, orduan oso merkatu ez egonkorra da. Azkeneko kontu bat, Kutxabanken inguruan, salaketa bat, Kutxabankek berak jarria, Mario Fernandezen aurka, Kabiezes Alderdi Sozialistako ejekutibako kidea, eta hainbat kargu izan dituena, momentu honetan ja, ez da Alderdi Sozialistako kidea eta ez ejekutibako kidea ere, arrela erabaki duelako alderdiak, baina, gauza, Jaurlaritzak dionez, arraro bat,
Jaurlaritzak hitz egin duenean esan du, hau ez da Caja Navarra, barrutik etorri delako salaketa, edo zen kasutan 200.000 eurotik gora hor, bueno, oso argi ez daudenak. Bai, dirua gaur goizan entzun dut Euskadi Irratiko tertuliak ide batek esaten zula, ez dirala beste leku batzutako milioiak eta ez da gizar, berdin du. Nere ustez behintzat, 200 piko mila bada persona bat erosteko lain, esaten dut arlo teoriko baten eta hartu berdian prebentzio guztiekin, bada norbait erosteko lain, eta gainera ze momentutan gertatuan ikusita, ez? Hainbesteko transformazio, bestetik fusioa eta bestetik bankarizazioa eta banku fundazioak sortu diran bezala, bere gobernantza arazo guztiekin eta egitura ez egonkorrekin guztiarekin, eta gizarte kontrola aldenduan garai batean gertatu da. Arraroa bai, oso ikaragarri arraroa da hau, eta itxusia ere bada. Bueno, argibiderik badagoen, fiskaltzak erabakiko du badagoen ikertzeko zerbait, eta aurrera jarraitzen duen bideak edo ez, eta joango dira gauzak argitzen. Bai, bueno, hor, elak esan duena argigarria da, ez? Kutxabank, kan ez dela izan esan dute, baina Kutxabank kokatzen du baita ere alderdi edo elite politikoen nolabaiteko manejuetarako esparrua apropos modura. Eta gaur egungo egoera gaina hori areagotu egiten du. Fundazio bankarioen bidezko gobernantza hau da, beraien burua, bakarrikan beraien buruari erantzukizuna zor dioten personak jartzeak, eroskeria, behintzat erraztu egiten du. Ez dut esango egiten gertatzen den edo eztan, baina asko errazten du. Ze inok ez dile kontuik eskatuko. Joan den astearte gauean, azpimarra gehiago, Adrian Zeleak esaten zuen edo zein kasutan, alderdi hona ikustearren, eta ikusiko dugu gauza nola argitzen den, hau da, ustezko guztiak aurretik jarrita, eta gauza nola argitzen den ikusita, edo zein kasutan, bueno, presidentzia berria indarrean dagoenetik era honetako kasuei lupa jartzea ere garrantzitsua izan daitekeela, aurrera begira, hau gardena izan espaldin bada, baldin eta izan espaldin bada, aurrera begira ematen diren urratsak gardenagoak eta garbiagoak izateko. Hori argi dago, ez? Bilalabeitia iritsi denen, eta bera gobernantza korporatiboan aditua da, ikusi du gobernantza korporatiboan ikuspegitik, gutxienez puntu hori oso irregularra dela. Hau da, fundazio bankari bateko kideak dirua jasotzea enkargu edo nolabaiteko harreman komertzial bat eukiaz bankoarekin. Hori irregularra dela eta moztu egin du. Eta horrek baita ere, precedente bat jartzen du etorkizunera begira baita ere. Interesantea da horrelako posturak gertatzea bai. Azkeneko kontu bat, Nafarroako Legebiltzarrean gaur Yolanda Barcinak bezaren inguruko akordioa agertu die gainerako taldeei. Klasiko bat bihurtu danez hortxe dago. PP-ek esan du oso akordio hona iruditzen zaiola, gainontzeko guztiak hemen sarritan azaldu izan ditugun kontuak direla medio prebentzioz ikusi dute, naiz eta noski era honetako akordioa gauzatzen baldin bada inork ez duen kontrako jarrerarik erakutsi. Ez, niri sinisteko gogorra egiten zait, Yolanda Barcinak esandakoa bere horretan horrela izango dela pentsatzea. Ez gaude ez dakit ipuien mundu batean eta badakigu nola diren gauzak. Begiratuko diogu, azpimarra jarriko diogu, klasikoa bihurtu denez jarraituko dugu mai honetan, eta azpimarrako maian ere bai Inaut mila esker gurekin izateagatik, etorri ostegunean berriz ere. Lur kontuetan murgildu behar dugu berriz ere azpimarrako eguraldiaren krisi maila batu behar dugu.